Elektronika, elektroteknika eta automatikan doktorea da Josu Zabala, baita industri ingenieria ere. Mondragon Unibertsitatera iritsi aurretik kooperatiba munduarekin harreman zuzena izan zuen. Ikerlan ikerketa zentroan eta Fagor-etxe tresna elektrikoak kooperatiban aritu zen. Mondragon Unibertsitatean errektore bezala 8 urteko ibilbidea egin ostean, abenduan kargua utziko du. Bueno, kaixo Josu. Kaixo. Errektore bezala 8 urte egin dituzu Mondragon Unibertsitatean, eta orain testigua pasatzeko unea iritsi da. Eta gainera horretarako momentu ezin hobea dela esan duzu zenbait elkarrezketetan. Zer dela eta? Bueno, 8 urte beteko ditut urtin bukaeran. Orduan, momentu erokia da, zatik, nik uste programatutako zerbait dela, ez? Hau da, nire ikuspegitik eta nire esperientzia kontuan hartuta hemen atzen urte hauetan, bi agintaldi errektore bezala denbora asko dalako. Segurazki beste adin bat izango nuen ere, igual beste agintaldi bat egiteko, igual posible izan liteke. Ni ez nago osasunez ondo nago, indarraz ere bai. Baina orokorrean esan da, bi agintaldi, uste, olago postu bat entzat oso ona dela. Eta ona dela esatetan nire da, bi agintaldi hori pasatuak gero oso momentu eroki dalako beste batek berriro indar berrituta sartzea lanpostu honetan, ez? 8 urte luze hauetan ez da, gauzak asko aldatu dira, unibertsitatea asko aldatu da. Nola baloratuko zenuke egin duzun ibilbidea? Gauza asko egin ditugu, baina egin ditugu, pluralian esan da, zatik nire taldeare oso garrantzitsu izan da. Baina egia da, alde batetik oso motxa izan dela, 8 urte luze, baina 8 urte motxa ere bai, zatik oso azka pasatu denbora, eta egia da, unibertsitate galdaketa handia egin dula. Momentu ere berezia tokatu da, gauza egolesi izan dira bizi moduan, tokatzea dutxu, momentu batzu bizitzia. Eta sartu besteik ez, tokatu zen Boloniako egokitzapen hori, ez? Da hori behorrek ere, pixka baldintzatu du, nire amengo bi agintaldi hauek. Zatik, hainbat proiektu gero etorri diranak, proiektu titulu berriak adibidez, gastronomiakoa, o lehin lidergo eta kintzalitasun politako titulu hori, eta beste tituluak, ingeniaritza mailan 3 titulu berri atera ditunak, horiek ez ziren posible izango Boloniaz basan. Orduan, Boloniatik askotan hitz egin da oso harin, gauza asko benetan atzetik onak ekarri ditunak, aukera ekarri ditunak. Eta hortik aparte, egia da, kuantitatiboki eta kualitatiboki eragin asko izan dituztela guztiak, ez? Alde batetik, ze aldetik, ikasle kopuru aldetik eta hola, ja pixka bat, unibertsitate guztietan pasatzen ari dan bezala, o pasatuan bezala, hemen ere, ja, hasite gauden antzematen somatzen, ja, berakada bat sarreratan, ez? Jaitsiera bat. Eta horrun ikusi genuen garbi, gure sostengarritasunare oso garrantzitsu da, eta alde hortatik, ikasle kopuruan, tendentzi hori beste modu batea zein bertzela. Gu egin duena hausnarketa oso importantia, Universidade de Mondragon Universidade, bere izan esan duen bezala esan behar Mondrago Baiera ontako Universidade dela. Eta konturatu gitzen, oin momentu ontan ere hartuko den duke ikasle kopurua, 175 dira, hemen Baierako ez diranak, ez? Eta pentsatzea bizi guztian, hemen gutxi gara hemen zentratutako unibertsitate izatea eta beti kopuru hori egona erakartzen oso zaila izango zela, ez da? Orduan, planteatu genduen baita ere alago estrategi bat, hemengoa ondo sendo mantendu iaz, baita ere, pixka bat gehiago urreatu ergendula jendia bizitan tokira, eta hori realidade Donostian, Bilbon eta bar, ez? Orduan izitza beste estrategi importante bat. Zabalkundearen bila. Zabalkundea, titulo berriak, eta baita ere oso importantia, toki guzti horiek baita ere eraikin aldetik eta infrastruktura aldetik behar da bezalako izatea, ez? Zentro berriak, ez da, zabalkundea, ipatu dugu, gradu berriak. Bada Mondragon Unibertsitatearen beste ezaugarrietako bat, beti oso garrantzitsua izan dena, unibertsitatearentzat, eta da, unibertsitatea bera enpresa eta zentro teknologikoen triangelu hori, ez da, elkarlan honi. Elkarlan horretan, zuek ere indarra egin dezue, bai, hainbat proiekturen bidez, besteak beste, eta nik bi aipatuko dizkizut, zuk ere aipatu dituzu, Orona Ide Innovation City eta Basque Culinary Center, adibidez. Guretzat ikerketa oso garrantzitsua da. Eta ikerketa horren emaitzaren transferentzia enpresatara behin produktuak kompetitiboak egiteko, o zerbitzuak kompetitiboak egiteko. Orokorrean hartuta, unibertsitateko erdia baino gehiago,
da ikerketa eta transferentziako, 155 bat eola. Eta hori da, izugarrizko esfortzua, alde batetik, ze ikerketa egin aurrea begira, pentsatu ja ze motatako beharrak izan dituzten enpresak, eta bestaldetik baita ere, eta hori da pixkat esamina, gure esamina, benetan hori aukera hori egona izan diren, zati gero enpresa benetan proiektuak eskatzen badizkigu, zan nahi duke zerbait badukula behi emateko, ez. Eta hor baduko balako dozena enpresa bat Orona, beste hainbat ere bai Bizkaikoak, bai Gipuzkoak, Euskal Herriko guztikoak, enpresa referentia direnak, eta hori gutzat oso garrantzitsua. Zati jakinen gainean, ze motatako beharrak izango dituzten enpresa horiek, ja esaten nahi dio, ze motatako teknologi zerbitzu berko dituzten, eta gure buruei galdetzeko aukera ere bai, badakigu ondo prestatu gaure, oez. Eta hori guretzat, 155 gure presupostena bada, noski oso garrantzitsua guretzat, ez. Eta baskulinari ere, ondiken, ikerketaldetik ez dauko nolako indarra, baina desberdintasuna handi bat hori da, hasieratik mundu profesionalekin elkarlanean sortu dela. Alde batik sukaldaria, baina sukaldaria batik aparte, industria, gastronomian bueltan dauden turismoa, gastronomia mundu horrekin, ez? Eta baita ere oso ondo datorrelako ekintzailetasunak gaurko honien gizartea dugun beharra, ez? Ekintzailetza aipatu duzu, ez da bai terminoa bera, baina baita sortu duzuen gradu berri hori, nolabait esan genezake zuentzat mugarri bat izan dela? Bueno, oso importante izan da. Esantzat, enpresagintzat oso garrantzitsua, sendotulako proiektua oso modu garbian, ez? Hemen onda lako, eta gaude oso toki berezi batian, ez? Arrasaten, hemen 70 hamarkadaietan egontzan sormen hori, ekintzailetasun hori, nola ala pixka bat, gauze direla, ez da gintzezan, ez da gastatu, pixka bajatu da. Eta hemen esaten detan bezala, pasatzen da pixka Euskal Herri osoan ere, bai. Orduan dudarik ez dago, pentsatzi hemen kanpotik etorriko dela, o derrepente sortu dela izugarrizko lanpostu pile bat, enpresa handi bat kokatu jaz, nik uste hori ez dela realitatea. Realitatea izango da, hemen gazte hauek, hemen bueltaka dabiltzen gazte hauek, aldan neurrian nahaztuta ingenieruak, kudeaketakoak, o ikusentzenuzkoak, o magisteritzakoak, pixka bat ekintzailetasun indar horrekin sortu gaitu idea berriak. Eta hori duzten gaurko unien tendentzi bat dela, aplikazio berriak eta igual gehiagi zentratuta informatika, internet buelta horta, baina hor da mundu bat garatzen nahi dena, eta dudarik ez da, segurazki enplegua gehiago etorriko dela gauze txiki askokin, gauze handi horri ere bidea etxagutxi bat, eta aldan neurrian lagundu, baina ekintzailetasuna dudarik ez da alde batik sartu, kutsatu, zentzu positiboan gure gazteak tendentzia horrekin bildurrak kendu, munduan zehar mugitzen ohitu, eta gero baita ere oso garrantzitsua enpresa aspalditik kokatua daudenak baita ere, gero eta gero berko ditula jende berria, proiektu ondiken hor zenek hartu o nola bultzatu askotan kajoian sartute egoten diren horiek, jende gazte honi eman, eta jende gazte honek bere proiektu partikularra bultzatzeko ere, bai, noski. Nola deskribatuko zenuke egungo unibertsitatea? Nik esango nuke egungo unibertsitatea da unibertsitate konprometitua, implikatua realitatearekin. Nik uste baita ere baikorra, bere indarrekin, gure txikitasunean sinisten duguna, eta konpromisoa. Konpromisoa gure 3-4 zutabeekin, gazteekin konpromisoa, benetan ikasketa onak ondo prestatuta ateratzeko gaurko unien gizarte behar dituen enpresetara, gurien dauden lantokitara, hori alde batetik, konpromiso erabatekoa profesionalan ikasketakin, profesionalak behar dugu, sobretodo gaztio zeatenak gehiago, baina danok gaurko unian nago martxeakin prestatu behar da, orduan konpromisoa horiek prestatzea, Erego lehen aipatu duguna, ikerketa eta transferentzia. Eta etorkizunera begira, nola ikusten duzu unibertsitatea, nola uste duzu izango dela? Bueno, baina mundua ez da bukatzen hori. Ni uste justu jarraitu egiten dula, baina jarraitu eta nik esatetan momentu eroko ideala beste batek hartzeko, horregatik beste batek berriro hor badao esaten dena, bat kargu berri hartzen duen fluitzen hasten dela. Halako momentu kanbioa pasatzen dela eta fluentzia hori zer da, ilusio berri bat, egin beharko behar bat, eta horrek ematen indar berriak. Orduan, dudarik ez dago, ni nola ikusten detan? Ikusten dut, segurazki, proiektu hauek
ondikan esan ditunak, hemen daude, ja nahiko ondo bideratuta, baina ez, hau ez dira, ja ez da eta bukatu da, bezik egunerokotasunean jarraitu bertzagona, eta Bilboko aipatu dut, Orona ideo bestaletik, online ez dugu aipatu indik, baina onlineen izugarrizko bilake daukidu batzen dugu 5 urte hauetan. Ez dugu aipatu ere Mondragon Edukazio Internazional dela denbora gutxi aurkeztu duguna, baina 5 urte baino gehiago da markiuna eta baitaren nazioartekotasuna beste modu batea da, ulertzeko modua da. Era tradizionala esango duke, bai, mugikortasuna ikasleak eta irakasleen artean, baina aparte gure kasuan da gure modelua beste herri batzutea eman. Horre dago dana egiteko, ez? Orduan, hemen ez da bukatzen, nik usten dut da ona hau jarraitu eta segurazki nire ordez datorrena aukiko ditu bere ideak eta bere taldeakin, nahi pasatu zen bezala, talde honakin, dudarik ez dago, beste 1000 idea izango ditula gure proiektu aurre ateratzeko, ez? Eta nola ikuste duzu zure burua etorkizunean, zein izango da? Beste proiektu baina kasu honetan proiektu personalak eta familiarrak. Nik uste oso proiektu garrantzitsuak eta oso zaila dira, horiek etxugun ematia, ez? Eta hainbeste urte lanian jardunte eta buruz belar jardunda, baita ere hori edo momentu erokia da, pixka bat norberari eta bere inguruko ere behitzeko ordua. Nik oso ilusion du ditu, baita ere biloakin eskutik heldute ditzea eta ikustia hasten. Hori ere proiektu handia delako? Oso proiektu edarra da. Oso ondo, eskerrik asko eta zorte hon. Eskerrik asko, zuei.